Kaixo, nire proiektuaren izenburua hashtag nik ez dut violentzari partekatzen, hashtag tratu onak martxan da. Erabili dudan materiala, oinarria, Janire Estebanesen minobionomekontrola.com webunean topatutako Andaluziako emakumearen institutuak sortutako gida bat izan da. Gida horren izenburua hashtag yo no comparto violencia da. Eta bertan, atal batean, ziberjasarpen sexistaren inguruan dinamika batzuk planteatzen ditu ikasleekin lan egiteko. Orduan, dinamika horiek euskeratu egin ditut eta beste dinamikaren bat asmatu egin dut, proiektua pixkat osotzeko. Ziberjasarpen sexista egoera ezberdinekin erlazionatuta dago, baina askotan nesken ezaugarri zehatz batzuekin eta ezaugarri horik askotan emakume ederraren estereotipoarekin bat ez datozenak izaten dira. Edo neskek beraiek egokiak uste ez dituzten jarrera multzo baten barruan dauden ezaugarriak dira. Bestetik ere, ziberjasarpen sexista zurrumurru formatoan ere ematen da askotan. Bikote baten apurketaren ondorioz, harreman sexualak direla eta, orduan, horren inguruan ikasleak kontzientziatzea oso importantea da. Eta hori izango litzateke ere helbururik nagusiena. Batez ere, jasarpen horren ondorio larriena humilazio publikoa baita, ez? Eta gainera sareetan bortizkeri hori errepika daitezke eta leku askotara da daitezke. Orduan, horren inguruko kontzientizazioa eta kritikotasuna eta lantzea izango litzateke helbururik nagusiena. Horretarako, saio ezberdinak planteatu dira. Lehenengo saio batean edertasun estereotipo baten barne sartzeko presioaren inguruko dinamika batzuk egingo lirateke, eta horko gakoa batez ere zein izango litzateke edertasuna eta itxurakeria kanonak kolokan jartzea. Bideo hau hasi baino lehen, nire bideoa hasi baino lehen, irudi batzuk jarri dizkizuet Instagramen famatuenak edo jarraitzaile gehien agertzen diren pertsona ospetsuenak, ez? Nola euren argazkiak jarri dizkizuet. Eta erabilgarriak izango lirateke argazki horiek dinamika hau egiteko, ezta? Azken finean, zeintzu kanon dauden iragarki munduan, edo publizitate munduan, edo famatuen munduan, eta ze presio daukagun gaur egungo emakumezkoek, hori errepikatzeko, ezta? Kanon horiekin bat joateko, ezta? Beraz, honen helburu izango litzateke, gorputz aniztasunarekiko errespetua lantzea, ezta? Azken finean. Bigarren saio batean, neskekiko iritzi sexistak lantzeko ariketa batzuk egingo lirateke, ezta? Eta batez ere landu nahi dena da irakatzi diguten iritzi sexistetaz jabe izatea. Eta errepikakorra den irain bat jasotzearen eragina ere kontuan hartzea, ez ezaguna den pertsona batek egiten badigu ere. Eta bukatzeko oso importantea da ere ziberjasarpenari sostengu ematen dion taldearen eragina, ezta? Orduan, taldeak eragin itzela daukanez, ziberjasarpena geldiarazi egin daiteke ere. Beraz, ikaslei planteatuko litzaikera izango litzateke, eskolan ikastetxean kanpaina bat martxan jartzea, hashtag tratu onak martxan leloarekin, ez? Orduan, laugarren saio batean, ikasleek egin beharko luketena izango lirateke kartelak edo, esaldi eta irudi ezberdinekin, sare sozialetan, neskei mutilei ere tratu onak eman diezaiegun, ezta? Eta jasarpen sexistarik eman ez dadin.